Apa da noi, nire izena Aitor Guridi da eta Oinarrizko Lanbide-Heziketako irakasle eta zuzendaritza. Oinarrizko Lanbide-Heziketara etortzen diren ikasleak dira DBH eztabaida gainditu eta beste ibilbide da. Ez da ez txarragoa eta ez hobia, da beste ibilbide bat. Hemen lortu aldozuna da Oinarrizko Lanbide-Heziketako titulo profesional bat eta graduatu gabe lortu leike. Hemendik sarrera zuzena daukazu erdi mailako ziklo batera. Dauz, bi bloke handi, tailerra eta formakuntza orokorra. Tailerrean guri dauzkagu bi tailer, sukaldaritzakoa eta eraikuntzen mantenukoa. Sukaldaritzak beak esaten dau, zer dan, sukaldaritza, eta eraikuntzen mantenua, apurtxo bat pintau, arrotz lan txikitsuak, iturgintzako lan txikinak, elektriziadekoak, eta horri biltzen gara. Haupa, ni Aran naz, Oinarrizko Lanbide-Heziketa hontako irakasliek. Nire kasuen, momentu honetan praktiketan dauket ikasliek, eta horrek esan gure dau, hasieratik irailetik ona, pasau ditzuela eurak 2-3 hilabete, eta lehenengon baian behin nirekin egon ziren, eta azten gare, oinarri baten sukaldiakin lotuta dauzen klasiekin, pasatzen gare ere bai sukaldera, daukulako sukalde eder bat, eta hor, sukaldiakin loturia aukitzen dabie, eta oso gustora egitzen diez egiz esan. Eta esan bonauke irakasle moduen gero daukula talde eder bat, zeatik danok itxendun bileran arabera laguntzeko egoten gare, sortzen dien arazo txiki iranen aurrien. Behin bukatuz gero, erdi mailara joateko aukera, eta erdi mailatik gero goi mailara. Azkenean, nire DBH-ko ibilbidea bukatu, hemendik ere unibertsitatera jauzeik. Duda badimokotzu etorri bizitatzen. Arrasaten.